Estatu Espainiarrean urtean 5.000 haur inguru jaiotzen dira ernalkuntza lagunduaren bidez, eta ia 4 haurdunalditik bat multiplea dauda. 2 edo ume gehiagokoa, izan ere ernalkuntza lagunduan 10 kasutik 7 2 enbrioi erabiltzen dira. Era horretako haurdunaldiek duten arriskua saiesteko, genetikoki aukeratutako enbrioi bakarra ezartzea dute orain helburu, bertako aditu eta profesionalek. Lehenengo in vitro ernalketak estatuan 80ko hamarkadaren erdialdera egin zituzten. Harrezkero gure kaleetan gero eta gehiago ikusi ditugu 2, 3, baita 4 umerentzako aulkiak ere. Tratamendu hauek zauken haurdun gelditzeko probabilitate askoz baxuagoa, eta kasu horretan enbrioi gehiago sartzen ziren umetoki barruen, nolabait haurdun gelditzeko probabilitatea pixkat handitzeko. Orain gehienez 3 enbrioi sartzen dira emakumearen umetokira. Legeak onartzen du 3 enbrioi sartzea. Nik hori kritikatzen dut. Estatuko Ugalkortasun Elkartearen arabera, 85.000 enbrioi ipini ziren 2014an, ordukoak dira azken datu ofizialak, norberaren obuluak edo emandakoak ernalduta. Egin ziren transferentzien 10tik 7 2 enbrioi ipini zituzten. Aspaldi ari gara esaten bana sartu behar ditugula. Helburua da haurdunaldi multipliak bikoitzak gutxitzia. Enbrioiak gordetzeko teknika berriek eta aukeraketa genetikoak arrakasta errezten dute. Mimo gehiago dauke enbrioiek, nolabait esateko, eta gainera sistema honi esker enbrioien garapena minuturo, segunduro jarraitu dezakegu. Zorionez, gero eta arrakasta saltuago dira. Eta zelan lortzen da hori? Enbrioia aukeratua. Profesionalek diote prozesua zerbait garestitu dezakela, baina luzarora erreztu egiten duela arriskuak gutxituz. Helburua beraientzat emakumea orduntzea baino ume osasuntsu bat izatea delako.